ikusi talde feminista pasarela, Ia non guazaren? Lemoakoa. Bai, arratia. Bai, nani bilbo. Kalfazioa. Ja, hori bai. Ez que gaur goizean geratu gara pajarito. Ja. Hemen. Bueno, ba. Kanduko dita. Lapur bat arra doaz. Igual urbilik zaudete. Ez, Antoniok pizten ditu. Antonio. Ahora bai. Bueno, ba, hasiko gara. Bai, 5 minutuak itxain ditu. Bueno, arratsaldeon eta ongiterriak izan guztiak, eskerrik asko saio honetara hurbiltzeagaitik. Saio hau planteatu genuen momentuan, ba, bueno, kontuan izan da 2019an izandako mugarri hau agenda feministan, ba, hori kontuan izan da espazio hau gordena izan genuen antolakuntzan eta bertan parte hartu zuten, entzuten zait ondo? Esken ni entzuten dut. Protagonista batzuei, bale? Orduan hemen baditugu Garaxo Goienetxea, Leire Gomez eta Eva Pérez Pons Andrade, da, bai. Bueno, eta ni ez dizentei etxea naiz, bale? Azteko komentatu nahi duzuet, parte hartu alduzuela nahi duzuen beste, azkenean bai izango dituzuela gordeko dugula tartetxo bat galderak egiteko, baina hitz egiten dugun momentuan iradokizunak, galderak, zalantzak edo izatekotan, altxatu eskua, gainera hemen gutxi gara, beraz, errazi izango da ikustea, eta gure lankidea hurbilduko da eta mikrofonoa ipiniko dizue, barei? Besterik gabe, Garaxi aurkeztuko dut, Garaxi hasi zen bere militantzia ikasle eta gazte mugimenduetan, gero 2013an Santurtziko Marimatraka talde feminista sortu zuen, eta, bueno, 2019an izandako jardunaldi feministetako antolatzaileetariko bat izan zen, eta, bueno, gaur egun hainbat prozesuetan murgilduta dago, jardunaldi feministetako liburu bat argitaratzeko prozesu horretan, besteak beste, bai. Gainera nire ikaskidea izan zen eta ilusio handia egiten dit, gaur egun horrelako espazioetan topaketa hauek sortzea, ez genuen espero inoiz horrelako leku batean. Igual garai horretak guretzat feminismoa esen ez talentasuna, bueno, igual ez. Ez, eta horrelako espazioetan gaur egun topatzea ilusio sartzen duzu, ezta? Berarekin usten zaituztet. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko hurbiltzeagatik, eskerrik asko ere ez dizeni hau, bueno, ez posible egiteagatik eta nire kideei ere benirekin egoteagatik. Denon artean espero, bueno, momentu polita pasatzea. Bueno, besterik gabe, nik uste dut ez dizenek pixka bat azaldu duela ez nire ibilbide militante horrela nondik natorren. Igual, bueno, feminismora hurbildu nintzen garaia aipatzearren, hori izan zela unibertsitate garaia, ez? Hori, unibertsitatean sartu eta ez hor basoaz deskubritzen munduaren beste txoko bat, ez? Eta, bueno, bai, hori eskizak itazu ondo gehiago horrela ze kontatu. Bueno, nik ez nuen sortu bakarrik talde feminista nire herrian, esan aurretik ere bazen beste asko, egia da Santurtzin urte luzetan ezela talde feministarik egon, egizanetik edo horrela egon zen, nahiko esbazio generazional esaten dena. Eta, hor jarraitzen dugu, ez da erreza gainera egon bizi dugun egoera honetan, gizarte honetan,
non gero eta prekarioak diren gure bizitzak orokorrean, ez, badakigu militantziak ere zentzu horretan, ahalegin bat eskatzen duela, naiz eta gero bidea, orokorrean, ez, uste dut oso aberasgarria dela herri mugimenduetan oro har militatzea, asko ematen digula, eta, zuei ere gonbidapena ez dakit zabiltzaten edez, baina, nire ustez bada bide bat oso polita ibiltzekoa, eta, horraino, eskerrik asko. Leire Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi zuen, psikologoa da, eta bigarren hezkuntzako irakaslea. 2000 urtetik aktivista feminista, 2007an MDMako talde feministako kidea, eta 2013tik sare lesbianistako kidea. Zuk esan. Aurrera. Kaixo, arrastion, eta mi esker hemen egoteagaitik. Zer kontatuko dizuet? Berez, 2000 urtean, baina asko zer helago hasi nintzen feminismoan, lilarroba.coño, iazateko lilarroba.coño, interneta hasi zen momentu horretan arrobarekin eta gemeilarekin, hor hasi ginen boiera gazte batzuk, horren inguruan, lilarroba.coño, koño esateak ere ekarri zuen berea, baina asko zer lehenago. Nik uste 1986tik aurrera ibili ginela lilarroba.coñon, gero hor ikusi genuen generazio aldaketa bat eta ez genuen gazte boiera bezala, ez ginen oso ulertuak izaten gure ustez, eta orduan hortik ja MDMA taldea sortu genuen, baina berez do it yourself estrategiarekin, ez, momentu batean lilarroba.coñerekin sortu ezin genituen ekintzak eta gure aldetik sortuz, ez? Mugimendu feminista garai artean, mugimendu feminista bakarra zegoen, bakarra esan nahi dut, mugimendu feminista hegemoniko bat zegoela, eta hor, ez boiera bezala eta gazte bezala ez genuen aurkitzen gure bidea, ez? Ez genuen ikusten mugimendu feministan aldarrikapen boieroak lehen mailakoak zirenik, eta orduan zer egin genuen sortu, erabat gure bide propioa egin, boiera bezala. Orduan MDMA taldea sortu genuen 2007an, eta zer egiten genuen MDMAan, liburu aurkezpenak, batez ere boiera kulturarekin, idazle boierei hitza emoten genion, aurkezpen pila bat, performantzak egiten genituen, eta gero, talde ezberdinak sortu genuen, eratu genuen, Euskal Herriko jardunaldi boiero batzuk antolatu genituen 2012an, Diman, asteburu pasa baten, eta hor ikusi genuen, boieren artean, zegoela, sinergia eta energia pila bat, gure aldetik zehozer eratzeko eta sortzeko. Eta orduan, hurrengo urtean, biltzen hasi ginen jardunaldi horietan egondako hainbat boiera eta sortu zen sare lesbianista 2013an. Eta hori da ibilbidea, berez. Ederto. Vale, eskerrik asko. Eta Eba, industria elektronikaren eta automatikaren ingeniaritzan graduan egin zuen, baina gero bideratu zinen generoko masterra egitera, ezta? Azaldu mesedez aldaketa hori. Ni berez, eskerrik asko etorteagatik eta aurkezpenangatik. Eta, ni berez hasi nintzen unibertsitatien pizkate militantzia arloarekin kontaktua hitzen, eta, berez ikasle mugimenduan hasi nintzen, eta gero egize da tiritu nagoela pizkate ikasle mugimenduan bertan zegoen hildo feministara, eta gero bebai arratiko mugimendu feministan. Egize da denborarekin bebai desgaste pizkate aurkitu nebala, azkenien boieran azenez ikusten nebelako gai hori beti geratzen zala bigarren mailan, eta, beti ez dut esango, bai neukan zare lesbianista referente bezala, eta jardunaldi feministak izan ziren niretzako inflexio puntu bat, eurekaz, zuekaz harremanetan jartzeko, eta arlo honetan bai gehiago sakontzeko.
Eta, bueno, gero egize da ikasketaz ingenieritza ikasi nahuela, baina, bueno, giroa ba ez zitzaidan oso, bueno, arrotz egiten zitzaidan eta horregatik aldatu naben. Vale. Bueno, nora mugitzen dut hau. Antonio. No, no va. Vale, eskerrik asko. Bueno, dakizuenez, iaz izandako jardunaldi feministak bosgarrenak izan ziren, aurrerago beste lau egon zirelako, garazik egingo digu, bueno, bilbide honen laburpentxo bat, bale? Bai, bueno, nik oso harin egingo dut, Osea, ze, bueno, azkenean, ba, bueno, ez da pixka bat ulertzea nondi gatozen, eta, bueno, horre ere gero badago lan mardula eginda beste liburu batzuetan, no? Bueno. Orda, bueno, lehenengoak izan ziren 1977an, eta, bueno, ez dakit, polita da ikustea, ba, nola hamarkadak aurrera, ba, bueno, lehenengo horietan 3.000 emakume elkartu zirela, ez? Eta, bueno, ez dakite beste gauza batzuen artean ere, ba, itoa izan da bosgarren hauetan ere, ba, kopuru horietara bueltatu garela, ez? Bueno, nik egia esan nire lehenengo jardunaldi feministak izan dira, hauek, bosgarrenak, naiz eta, bueno, 2008koak adibidez Portugaleten zela nire alboko herrian, eta nik 18 urte, bueno, baina ez nituen usaindu ere egin. Orduan, esan nahi dut, niretzako ere ez izan zela nahiko, ba, bueno, zer dira jardunaldi feminista batzuk, osea, Granadakoak ere nahiko potenteak izan zirela, estatu mailakoak 2019an uste dut, urren urtean, eta horiek ere galdu nituen, orduan hauek izan dira, como, ez, eta, bueno, ba, aipatzearren, ba, bueno, ez logikoa ematen duen gauza bat, alegia, ba, urte guzti horietan egin ziren jardunaldietan, balantzen ziren gaiak, zeintzuk ziren, ba, segun eta kontestu historikoaren arabera, ez da? Ba, bueno, ezagutzen bago pizka bat, ba, zein izan den, no, feminismoaren bilakaera esan dezagun, ba, momentu bakoitzean, ez, ba, gai batzuk izan dute relevantzia handiagoa, esaterako, ba, 77an, pentsatuko duzuenez, ba, oso pilpilan zegoen esaterako, ba, ez emakumeon gorputzen autodeterminazioaren inguruko abortuaren bueno, ez eztabaida eta, bueno, eztabaida baino gehiago, ez eskubidea. Eta, bueno, pues, hori urtez urte, ba, joan dira, ez dakite, leirek igual bizitza zituen aurrekoak, kontatu ezake. Ez, nik Euskal Herri mailakoak, Portugaletekoetan bai egon ginen, MDMA bezala, bueno, garai arten masmedeak deitzen ginen, gero MDMAan bihurtu eraldatu egin ginen, baina bai parte hartu genuen, ez antolaketan, baina bai ponentzia batean, gorputzen ardatzean, ba, prostituzioaren inguruan ponentzia bat eraman genuen, bueno, pues, sexu langileen edo prostituzioaren ikuspegi zabalago bat planteatuz, ez? Eta gero gu, adibidez, Kordoba eta Granadako estatu mailako jardunaldietan egon ginen. Oso potenteak izan ziren be bai, eta hor ja inflexio puntu bat egon zen, be bai, transfeminismoaruntz zijoalako korrontea, eta hor, ba, bueno, feminismoaren sujeto politikoa zabaldu egiten zen, askoz ere gehiago, eta orduan hortik arez geroztik, ba, bueno, Portugaleten egon ginen prostituzioaren mai horretan, eta gero pasadan urtean Durangokoetan. Vale, iazko jardunaldiak, bueno, azaroaren batetik 3 izan ziren, zergaitik erabaki zen 2019an egitea, oza, noiz jesartzen zarete eta erabakitzen dugu, oza, bosgarren jardunaldi feministak antolatu behar ditugu, zergaitik, nola, noiz? Bueno, 2016 urtien uste dut guztioi markatu ginduela nahikotzue manadaren konto guztia izen zalako, eta izen zen bebai inflexio puntu bat, ba,
igual ordura arte feminismoa zegoelako pizkat estigmatizatute eta ez dakit, gertakizun hori izan zalako ez dakit, zeharkatu genuen marra gorri bat, azkenien jende asko edo masain urten zalako kalera, ez? Gero 2018ko martxoaren 8ko greba etorri izan, eta pizka bat masa hori antolatzeko modu bat izin zen moduren batien. Bai, nik uste Ebak esan duen, azken batean, zer gaitia zan, bazegoelako, feminista izateak jendartean nahiko estigmatizatua egon omen da, eta garai batean, derrepente, manadaren ekasuan, gure ustez, hau da gure irakurketa ez da, ja hor hasten da jendearen haserrea ja kalean ikusten, aldarrikapenak egiten masan. Eta orduan hor haserre hori jarraituz doa, jende hasten da feministatzat bere burua hartzen, feminismo aldarrikatzen, eta estigmatizazio hori gutxi gora bera, gitxinaka, feminismoa indartuz joan zan, martxoak 8ko greba bai oso potente izan zen, eta jende asko greba egin zuen, eta orduan, nik uste jardunaldiak zirela ja momentua, zegoen energia guzti hori eta kalean zegoen haserre hori erabat bideratzeko eta partekatzeko haserre hori eta feminismoaren ibilbidea edo norabidea pixka bat jendearen parte hartzearekin eta bideratzeko hori, ez? Nik ere hor, azteko hori antolakuntzari dagokionean izan behar da, karo, ikusten baduzue, más o menos jardunaldiak 10 urtero egiten dira. Ez? Hor ere, horrek ere badauka bere zentzua, esan nahi dut dira, ez? Momentu, inflexio puntuak, ez? Mugimenduetan, eta horregatik dira beharrezkoak noizean behin, eta orduan, karo, kontua zen ere, zegoela apur bat, prestatu baretugu, 10 urte, eske pasa dira, ja. Orduan, ez, zegoen ere, hor puntu hori niretzako, zenik, karo, jardunaldien antolakuntzara heltzen naiz, antolatuta nagoelako, baina ez nire kolektiboak zuzenean antolakuntzan parte hartu duelako, bai, orduan, kontatu digutena da, ia jardunaldiak egiten diren bakoitzean, nolabait da, erronka bat, ze, karo, 10 urtetan asko aldatzen dira mugimenduak, eta taldeak ere bai, eta orduan ez, duela, Portugaleten parte hartu zuten talde batzuk, zeuden beste asko desagertuta egongo ziren segurazki, edo desaktibatuta, edo dena delakoa ez, hor ere taldeen flujoak eta energiak diferenteak dira garai ez garai ez, eta nik hori uste dut, bai daudela, hori ez, pixka bat ere aitortza egitearren, nola, doan belaunaldi, kolektiboz kolektibo, eta garai bakoitzean, batzuek hartzen dute lekuko hori ez, eta ere bai da niretzako polita izan dela lehenengo urtea unibertsitatetik jeitzi dena, iruditzen zait, ez? Gainontzeko urteetan beti egonda lotuta, espazio aldetik ere errezagoa delako, non daukazuelako infrastruktura potente bat horren beste emakume biltzeko, eta ez? Baina bai ere izan zela ora postu bat, beste mota bateko jardunaldi batzuk herrikoiagoak izateari begira, ez? Eta pixka bat, hor ere dagoen tentzioa, ezagutzen duguna akademia eta herri mugimenduen artean beharrezkoa direla biak, bai, hau ez da besterik gabe, tentsio bat dagoena. Eta lehenengo aldia ere, postua egin genuela, unibertsitatetik ateratzea. Hori da. Bai, egia da aurrekoetan jardunaldi feministak oso akademizistak izan direla eta zegoela premia lurreratzeko hori erabatean, ez? Eta zuk esan dozun bezala, urtetan zehar dauden diskurtso eta praktika berri horiek, erabat uztartzeko, partekatzeko eta bide moteko, bai. Eta salda badago leloa, nondik dator? Zer esan nahi du? Bota, venga. Salda badago, prozesu kreatiboak dira, ez? Egia da, niri asko gustatzen zaitere, egia da hori ezela nire lana, hori komunikazioko taldeak eraman zuen gehiago, baina noski beti ere oinarrituta, ez? Gure artean hitz egiten eta kolektiboetan zeuden, ez?
elikagai guzti horiekin, baina, bueno, azkenean oso lema sugerentea da, ez? Eta hori zen pixka bat ere bilatzen genuena, nolabait 11 urte eta gero horreko jardunaldietatik bizi izandako prozesu, ez, herriko guzti horietan, bai aipatu dena manadaren kasuarekin, baita ere 2016an uste dut dela indarkerien feministok prest, ez dakite kokatzen duzuen, Gasteizen egin zen violentzien kontrako manifa erraldoia, hori elkartu ginen, feminista pero pila bat, aurretik ere abortoarena, Iruñean, mundu martxakoa 2015ean, ez? Hor ikusten ditugu ere, bueno, badaudela ja hito batzuk, ez? Eta mugimenduak egiten duen askotan da, pues bueno, talkak sortzen dira, kontraesanak sortzen dira, eta hori guztiak aterrizatzeko momentu polita izan da horretarako jardunaldiak, bai, ez? Y se me está yendo, leloaz, itzegin behar nuen. Ez, azken batean zan adieraztea era euskaldun batean, ez, saldaren kontuarekin, feminismoak badekola mamia, badekola hor pilpilean dagoen zerbait dela, eta horri heltzeko eslogan bat zan, ez? Esan duzu, era euskaldun batean adierazteko euskarari garrantzi handia eman saiolako azken jardunaldi hauetan, igual besteetan ez dela protagonista izan, zergatik, nola erabakitzen da hori? Nahi dozu? Nik barriro. Ez da, emango da. Bale, ez, azken batean, apostuetako bat zan, lurreratu egin behar genuela, akademiatik ekarri behar genuela lurrera bat. Bi zan, ez genituela, ekiditu nahi genituela hiritartasun, kapitalak ekiditu nahi genituela, eta eraman jardunaldiak margenetara, bestera batera esan da, ez? Ematen du bakarrik gauzak antolatzen direla bakarrik hiriburuetan, ez da? Bilbon, orduan ekiditu nahi genituen Bilbo, Donosti, Gasteiz, orduan, Durango aukeratu zen, infrastruktura aldetik ere, bazeudelako aukerak, eta, galdera zein zen? Bale, eta beste apostuetako bat zen, lurreratzerako momentuan bebai euskarari ematea bere lekua, segokion lekua, ez? Eta orduan, saiatu zen, ponentzia guztiak itzulpenak izan zitzaten, alik eta ponentzia gehienak euskeraz izatea, euskeraz ez pasan ponentzia edo tailerraz eta tailer pila bat egon ziren, pasada bat. Tailerra erderaz basan gitxienez, tailerra ematen zuen taldearen erantzunkizuna zan, pertsona erdaldunei itzulpen, momentuko itzulpena egitea, eta orduan horreri nahiko garrantzia eman zitzaion, nik usteot nahiko lortu zala, eta hori izan, ez? Bai, nik hori, ez, orain hitz egiten denean erdigunean jartzen ditugu gauzak askotan, ez? Eta euskara erdigunean zen pixka bat hori adierazten genuena, eta hori ez, azkenean euskara zer ulertzen dugun ere erdigunean egotea, ez? Azkenean izatea hizkuntza bat norabide bikoitzekoa, ez? Alegia, bai, nik euskaraz hitz egiteko ahalmena izan eta ulertua izateko eskubidea izatea, eta alderantziz ere, ez da? Eta leirek esan duen moduan, hori egin zen sekulako ahalegina, baita logistikoa ere bai, bai inguru zentralak interpretatzen ziren guztiak, norabide guztietan, inkluso frantsesera be bai, gero realidadea da oso gehiengo altu bat, 80% inguru, euskalduna zela, bai, ulertu behintzat hor gaudela. Gero, realidadea ez da bakarrik antolakuntzari dagokiona ere, ez? Hor, gero egon zen apur bat. Mamia badaukalako gaiak ere, ez? Baina, nik uste dut antolakuntzatik behintzat, ahalegindu ginela, albeste, bai, euskara izaten hizkuntza behikular bat, ez? Komunikaziorako. Leire, esan duzu, klabe bat, margenetara eraman nahi izan genuen. Bai, ez literalki, esan nahi dut. Bai. Ez, baina dinote hori, ni uste dut oinarritzat hartu zela jardunaldi osoan zehar,
gaiak antolatzerakoan edo ardatzak antolatzerakoan, ez da, edo hori izan zenuten oinarri bezala ere. Bai, eske azken batean, aipatzen ari bagara, aldarrikapenak eta praktikak aldatuz joan direla urten poderioz, karo, marginak hor daude eta marginak gero eta gehiago aldarrikatzen ditugu. Gu boiera bezala marginak aldarrikatzen ditugu. Orduan, bazen garaia, margen horiek, benetan egoteko ardatzetan beti egon da, adibidez, gorputxak eta sexualitateak beti egon da ardatz bezala jardunaldietan. Beti, gutxienez, portun esan nahi dut, aurrekoetan ez dakit, baina desde luego portun baiago zen ardatz bezala, eta hauetan be bai, ez? Baina, bueno, margenetatik aldarrikapen oso potenteak atera ziren jardunaldietan, eta bazen garaia benetan, erosoa zen feminismo hori benetan irreverentea egiteko erabat, ez? Feminismoak izan behar du, zirikatu egin behar duen feminismo bat izan behar du azken batean. Orduan, karo, guretzako zer gertatu da, feminismoa bapatean instituzioetan, politiketan, mas medioetan, eta bapatean bazirudiela ja bazegoela, berdintasuna bazegoela ja, eta ez da horrela, ez? Orduan nik uste bai egon dela, baina azken batean hori taldeek osatzen dute, antolatzen dute taldea, ez, nik uste danon artean hori ateatzen dela holan, ez? Baina bai, puntu bat zan nahi genuela hiritartasun edo kapitaletatik atera, ez, feminismoa ematen duelako bakarrik hiriburuetan ematen den zeo zer izan daitekela, eta nahi genuen hurbildu apur bat herrietara, ez? Eta bestalde batetik nahi genuela akademiatikat dauden margen horiek ere erdigunean egotea, ez? Ba, nik gehitzearen, jo siempre antolakuntza, baina ere horre nik gogoratzen dut, egin zela alegin berezi bat ere saretze lantaldetik, ez? Egoteko, egin zela alegin berezi bat, bai, ez dakit, gazteek adibidez nik uste dut gainera zuek ere egin zenuten alegin bat, ez? Baina, hor bazegoela ere, hori margenetan, margen sentitzen edo diren gorputz horiek izateko bere espazio propioak, hortik bere abotza entzuteko, ez? Eta adibidez gazteek egin zuten Lizarran egin zituzten topaketa batzuk urrian, jardunaldiak baino lehenago, gero ere dekolonialidadea ardatz moduan agertu da azkenean, ez? Eta hor ere sekulako alegina egin zen, eta hanka sartuko genuen batzuetan, bestetan aterako zen, bestetan ez, baina, bintzat hor, ere, betaurreko more horiek ere komplejizatzen joan garen ideia, ez? Hombre, bota. Nik uste dut beharrezkoa dela mugimendu feminista bera zer den ulertzeko, ez? Azkenien esan dugu, igual denborarekin aldatzen doala, eta hori, da, ez dakit bizirik dagoenaren seinale, ez? Orduan nik uste dut beharrezkoa dela esportzu hori egitea marginetara hurbiltzeko, ze hori, margin horrek bebai realitatearen parte dira, orduan, ez dakit. Nola hasten da horrelako prozesu bat? Esan nahi dut, nola hasten gara Euskal Herriko jardunaldi feminista batzuk antolatzen? Animo gara, zi. Bai, esaten dizuet, eske ni ez nintzen egon. Ni edu nintzen... bai, prozesua zitaz egon ni ailegatu nintzen erako. Horre elkartu ziren, hainbat talde, aurreko jardunaldietan egondakoak, eta prozesua abiatu zen bilerekin betiko moduan, eta non, eta zer, eta nola, eta akta, parriba, pabajo, mailing, bestea, eta gogoratzen dut lehenengo asanblada horrela irekia izan zela abenduan. Ni aurretik ere gonintzen, prozesuan hasi nintzen, porque bai egia dela, justo gainera, koinziditzen zuela, martxoaren 8ko, hori da, martxoaren 8ko prestaketekin ere, martxoa 8 hasten ginen irailean, prestatzen asuntoa.
Ez, orduan, birritan gertatu zen, martxoaren 8ko bilerak zirela goizean, asanbladak zirela goizean, eta gero arratsaldean, baina, pues total, ja mugitu garen ez, orain egingo dugu beste bilera hau jardunalditakoa. Eta orduan, bueno, pues horrela nintzen apur bat burua sartzen bertan. Ba, bueno, eta sentitzen zara oso txiki, klaro, hori ikusten dituzu, talde feminista batzuk, direna zuretzako, ez ni talde txiki, santurtziko talde feministatik nentorrela, badira jakas instituzioak, jo que sé, bilgune feminista, ez, egitura, y todo, jo que sé, feministalde, ez dakit, Rasmedea, osea, es como, claro, zuretzako dira referenteak eta hori kasi como instituzioak, ez? Orduan horregia da, sentitzen zaela oso txiki eta graziosoa dela, ze beraien gainera eskertzen dute pila bat, ez? Jende berria, haize berria, freskotasuna, herrietako militantzia ere, herrietako errealidade hori ere, superimportantea dena gero, ez? Osea, porque... Eta orduan horrela hasi zen kontua. Gero hori, lehenengo asanblada egin zen abenduan, justo Santo Tomas, ya veis, como me... eta bertan, bueno, egin zen apur bat, lehenengo zabalpen bat, bai edukien aldetik, gero hori, osea, ez nola adostu genituen ardatzak, edukiak, zer landu, zer ez, osea, ez, eta orduan pixka bat, asanblada hori horretarako izan zen, nik ez dakit. Bai, niko horatzen dut, hori, abendua izan zala, Donostin uste izan zan duena, lehenengo bilera, Bilbon izan zan. Lehenengo asanblada Bilbon. Bai. Orduan, premia bat zegoen, berez premia bat zegoen eta ikusten zan. Eta gainera ikusten zan, talde gilerek ari ginela lanean, bakoitza bere esparruan ez, baina era disgregatu baten. Orduan, bat zegoen guzti hori benetan ustartzeko premia bat, ez? Eta orduan, karo, aurrekoetan egon ziren talde antolatzaileek hor hasi ziren deialdia egiten, ez? Eta deialdea zabaldu, eta hortik abiatuta urte bateko prozesua izan du. Urte bateko prozesua, bilerak lurraldez berdinetan, oso neketsua, bilera pila bat, bueno, garazik dakin hor baino hobeto, baina guretzako bai oso neketsua zekaro. Uztartu behar dozu zure taldeko dinamikak eta norbere taldeko ekintzak eta mobidak olako antolakuntza potolo batekin, ez? Eta askotan, gauza bat jaten du bestea, ezta? Oso zaila egin zitzaigun berez, egotea buru belarri jardunaldiak antolatzeko bilera guztietan egon ginen, eta esfortzu itzela da, benetan olako zeozer antolatzea, makro jardunaldi batzuk, Euskal Herri mailako makro jardunaldi batzuk antolatzeak, benetan eragiten du, energia itzela, lan itzela, eta hori gainera, era paraleloan zure taldeko sinergiak, indarrak, askotan, eta ekintzekin batera, ez? Niri, garai horretan nengoen Lemoako talde feministan, eta uste dut polite izan zala be bai zelan egin zuen asanbladetako traspaso hori herri eta bertara, ez? Igual joaten ginen taldeko pare bat pertsona edo, eta gero mankomunitate mailan biltzen ginen, eta be bai izan zen momentu oso polit bat, igual normalien batzen ez ginen talde desberdin batzuk batzeko eta mankomunien lanke bat eroateko. Hori da, esfortzu hori Karazik esan duen bezala, eta Ebak esaten duen orain bezala, saiatu zen jardunaldietako ardatzak eta nondik norakoak zabaltza herrietara, zabaltzea auzoetara, eta auzoetatik jardunaldietara edo antolakuntzara eramatea hor agertzen ziren hainbat premia, ezta? Bai. Gero, labura, saltzarren pizka bat, como un poco krokiz, no? Lantaldeak sortu ziren, bueno, gero, pues hori ez, askotan sortzen ditugu lantaldea, baina gero ez dago jenderik hori sustengatzeko, ez da erreza, imaginatuko duzuen bezala, baina, bueno, osea ez, pizka bat ulertzeko antolakuntza zer den alde batetik daukazu, koordinazioa edo edukin politikoa eta, bueno, digamos, el núcleo duro, talde dinamizatzailea edo deitzen geniona, ez? Baina gero bazegoen beste lantalde bat, saretzeko lantaldea,
Eta, bueno, horren helburua esan pizka bat, horren ebak azaldu duena, ez? Herrietara eramatea informazioa, pizka bat, hori, gure artean saretzea, ze hau, azaroan dator, baina azarora arte, herriek egin beharko dute, inkluso egon ziren asamblada propioak herrietan ere egiteko diagnostiko bat, ze iruditzen zitzaigun importantea, minimo ariketatxo txiki bat jardunaldien aurretik egitea, ez? Bueno, gero ikusiko dugun bezala, azkeneko egunean egin ziren asamblada erraldoi bat zen, gero mini asambladak ziren, baina mini de 40 personas, o más, no sé. No, 40 de, no me acuerdo ya. Bueno, asamblada pila bat egin zirela, eta baita prozesuan ere, ez? Pizka bat diagnostiko bat eginez gure herrietako realitateaz, mugimendu feminista nola dagoen, pizka bat hori, ez? Txipa mankomuntxu bat edo eukitzeko, inkluso ere, balioko ziguna Euskal Herriko mugimendu feministaren mapeo bat, ez? Errealitatea kokatu alizateko. Hori saretzen ari dagokionez. Gero, zegoen beste, lantaldetxo bat, ze hori diru, imaginatuko duzuen moduan, ni liberatuta egon nintzen jardunaldietan, lanaldi osoarekin, hori ere, eta hori bakarrik, baina dirutza izan dira ere jardunaldia esentzurretan, imaginatuko duzuenez, 3.000 pertsonarentzako 3 egunetako eskaintza bat, hori sustengatu ere ekonomikok, ez baldin badago sustengo ekonomikorik, ezinezkoa litzateke. Eta edukien lantalde bat bai egon zen, batez ere baziran egin genuen dosier hori mamitzeko, eta pixka bat nik uste dut horiek zirela lantaldeak. Gero lantaldeak ere solapatzen ziren, ia danak geunden, asko geunden ez ginen konturatzen, ez da, ze talden gaude gaur zerna da bilera. Gaur saretzen gaude, edo gaude edukietan, edo zer da hau, edo gara grupo motor, edo zer gara. Bai, bueno, hori, digamos, lehen esan dut nukleo duro, que suena fatal, por cierto, talde dinamizatzea horretan egongo ginen, 10 bat kolektibo inguru. Gutxi gora bera. Zeintzuk dira bide horretan topatu dituzuen oztopo nagusiena? Igual, esan duzuna eso, ez da, igual estartzea zure militantzia propia zure taldearekin, edo zure bizitza, edo gero antolakuntza honekin, baina ze oztopo gehiago topatu dituzuen? Hombre, oztopo bada, feminismoa ez dela gure kasuan ez da gure ogia. Orduan, claro, lan egiten dugu, aldogunak, gero denbora aldetik, gure denbora inbertsio bada, baina, energia asko jaten dozkuena bai, eta gero dinamika aldetik, zu jarraitzen duzu zure taldetxoan gauzak antolatzen, eta orduan hori gauza bi horiek kombinatzea askotan oso zaila da. Eta gero estopoa, printzipioz, saiatzen gara dana horizontala izaten, orduan erabakiak hartzerako orduan bai, hori bilera luzeak dira, proposamen ezberdinak, oztopoa lurraldetasuna bai, esan nahi dut rotatiboa izan behar zan, edo saiatzen ginen rotatibo egiten, beti ez izateko batzuk mugitzen direnak, eta azkenean lortu genuen ez, behin Durangon, jakinda Durangon izango zirela jasi ginen, Durangon, baina mugitu behar ginen lurraldetik, bai, Donostira asko joan ginen, Bilbotik, esan dut hori oztopo bat izan da. 3.000 emakume, espero zenuten, horrelako erantzuna edo harrituta geratu zineten? Nik bai, nik espero neban, bai. Nik argi neukan, salda bazegoela eta borbor zegoela, eta bazegoela berotzen, ari zela berotzen. Orduan nik bai espero neba laulako harrera bat, bai, benetan bai. Ez genekin azan nola kudeatu izango genuen hori dana, baina azkenean nahiko ondo planteatu zan. Gainera onartu ziren proposamen guztiak, zabaldu zan denbora bat proposamenak aurkezteko, eta pila bat tailer antolatu ziren, eta tailer guztiak onartu egin ziren, en fin, bai nire ustez exitazo izan zan. Nik egia esan behar dut, guk pelotilla eta guzti egin genuen. Eta inork ez zuen asmatu. Zege, karo, ere hori, herri, ez atozenean hori, mugimendu
de base, no? Movimiento de base, esaten dena dela autogestionatua, eta hor egia da batzuetan daukagula como un techo de cristal psikologiko edo esango gero, ez dakit zer den, baina bai gaude ni behintzat edo gure realitatetik bai sentitzen dugu askotan, ez garela gai ez, gauza oso handiak egiteko, ze karo, dena da autogestionatua, dena txiki, eta orduan ni egia esan, osea, jakin izan banu hau izango zera, deituko nioken topagune bat. Osea, zen gainera natorrela beste mugimendu batzuetatik, eta esaten diazu, antolatu behar dugu gazte topagune bat, bale. Bien, ja estoy situado. Baina hau ez nuen horrela bizi izan, osea, zenbat eta gehiago, hurbildu eguna, orduan joaten zinen ikusten, gainen inskripzioetan izan zen pasada bat, porque inskripzioak hasi ziren ekainean, esango nuke, ustuz baietz, ekainean, baina azaroa heldu baino 2 aste lehenagora arte, geunden inskribatuta oso jende gutxi. Osea, esan nahi zut hemen ere gero dagoela hori, azken momentuan, erabakitzen dugula horrelako, osea, kegoai dago, leirek ikustea horrelako, super, bai, egongo gara hemen, hordas de mujeres, baina bai, gero, beste puntu hori badaukagu de... Gero, gainera ikusita aurrekoetan ere, ze jendetsu izan ziren, pues espero sana zan, denboraren poderioz hori eta gehiago izatea. Bai, 2018an izan ziren 1800 buelta horretan. Bai. Eske, jendetsuenak izan ziren lehenengoak, osea, 77an izan zirela, oda, garai soziopolitiko oso esanguratsua da, eta iaz. Oso esanguratsua da. 77an eta 2019an, jendetsuek esan duzu hasiera batean, jendea haserre dago, kalera atera ginen danok, gauza bategatik edo bestetik, igual aprobetxatu genuen haserre hori, eta oso esanguratsua da, 3000 emakume parte hartzea lehenengo jardunaldi feministetan bezala. Eta gero, parkatu ez dizen, eta gero saretxe potente bat egin zala, eta horrek ere erakartzen du jende pilo bat, ezkenean hurbiltzen dozu zerriak jardunaldietara, ez? Nik aurrekoetan, Portugaletekoetan ez nintzen egon, gu ez ginen egon antolakuntzan, baina ez dakit saretxe hori egin zan, garai hartan. Nik uste hori bai importantea izan dela jende gehiago hurbiltzeko, erakartzeko. Esan duzuen bezala, 5 ardatz nagusi izan genituen jardunaldi hauetan, azaldu nahi baldin badituzue, lehenengoa, bizitzak erdigunen txako agenda partekatua eta buru jabetxak. Izena ja, nahiko zaila da ulertzeko, ez da? Zer esan nahi du hau? Bueno, gainera horrek izan zuen zen buru jabetzak hasiera batean beste kokapen bat zeukan, gero pasatu genuen, baina, bueno, ardatz honek erantzun nahi zion pizka bat, eremu sozioekonomikoari zentzu zabalean, esan da, baina, bueno, pizka bat gizartea nola egituratzen den, ekonomia edo reprodukzioari begiratuta, ez da? Osa, pizka bat hori zen asmoa. Orduan horri izan genituen emakume pentsionistak, honeka egon zen, oso importantea gainera haiek animatu izana, ze, bueno, gero jardunaldietan hori ere izan zen apur bat, non daude, bueno, hemen basaude, bueno, basaudete jubilatu batzuk ere, Eta, importantea izan zen beraien ahotsan egotea, 3000 emakumeren aurrean, Osa, ez dela gutxi. Eta, gero egon ziren Itaia, egon zen Bilgune, buruzari naiz, txaldeko emakumeak, ere oso importanteak, baserritarrak, berriro esaten duguna, margenak, jubilatuak, baserritarrak, margen potenteak, eta egon ziren ere txeko langileak, trabajadoras no domestikadas ere, Bueno, nik uste dut mai oso kompleto izan zela zentzu horretan. Bai, nik uste azken batean, erabat lortu nahi zana edo ardatzonen bitartez, nik uste dut kaleratzea edo plazaratzea nola sistema kapitalista honek sortzen dituen bizitzak ez dira bizitza duenak eta bizigarriak, eta noraino eramaten gaituen,
Pentsionisten egoera zelakoa dan, ez? Baserritarren egoera zelakoa dan, ez? Eta orduan ardatz horren bitartez, lortu nahi izan, azken batean sistema kapitalistari kritika egitea eta bizitza duin horiek nola eraiki eta ze mobilizazio gaude zentzu horretan, ez? Vale, beste ardatz bat, eske saitondo ateratzen, inoiz ez. Dekolonialitatea. Dekolonialitatea. Gai garrantzitsua. Komentatu nahi duzu zer zen? Bueno, zer komentatzearen, uste dute hemen gauzenok joan ginela gure zuritasunari kritika bat emoteko, ze, bueno, igual ez da gure agendetan lehentasun bet, eta, bueno, nire aldetik hori daukat bakarrik esateko, ez? Bai, bueno, lehen komentatu dut pixka bat horren egin zela, ez, kriston lana egia da aurretik ere, osea, mugimendu feministan badaudela elkarte batzuk, bueno, mistoak direnak, ez guztiak, baina ez, Mujeres del Mundo, batez ere mundu martxaren espazioetan oso potente ibilitako elkarte bada, aizpatasuna be bai, baina, bueno, ez, osea, bai bazegoela momentu batean, baita ere borroka antirrazista azkenean, ez? Azkeneko garaietan, bueno, nahiko borborrean zegoen kontua zan, eta bueno, eta nire ustez importanteena zen haiei espazio hori ustea eta haiek esateko daukaten hori guk entzutea, besterik gabe, ez? Haiek bere bidea egin behar dute, uste dut oso ausarta izan zela haien aldetik, haien gorputzak, ez? Mahai gainean ipini eta guri botazizkigutea botatzea, ze batzuetan jakin behar dugu entzuten ere, eta nik uste dut horretarako momentua zela, eta bueno, hortik aratago, bakoitzak badu ezer pentsatua eraman etxera, eta bakarrik horregatik uste dut jardunaldietan asmatu zela formato horrekin, eta haiek izatea plaza bat, esan behar zituztenak esateko. Bai, eta autokritika egiteko dudari gabe, ez? Bai. Bale, gorputxak eta sexualitatea. Horretan zuek parte hartu zenuten. Bai. Bueno, eske argi dago sistema patriarkala o heteropatriarkala dala berez, ez da bakarrik patriarkala, eta gure ustez feminismo asko zentratu egin da, eta ondo zentratua sexu eta genero zentzu horretan, baina ez hainbeste sexualitatea, ez? Eta orduan guk plazaratu nahi genuena boiera bezala ez, zan zergaitik ez buelta bat emon sexualitateari be, bai ez, azkenean sistema patriarkala hau heteropatriarkala da berez, heterosexualitatea derrigortasun bada, eta orduan guk planteatzen genuena da, zergaitik kostatzen dagoen beste, ikasita daukagun sexualitatea eta desira hori deseraikitzea, ez? Eta birplanteatzea, ez? Era irreverente batean egin genuen eta oso divertigarria era berean, baina, bueno, eta mai horretan egon ziren, pues Medeak, bala, Gasteiztik, talde goiero berri bat, uste dut orain dela urte bat sortu zala, Ozen, Bilboko trans elkarte bat, eta elkartean dibertsitate funtzionaleko elkarte bada, eta gu, orduan oso esfortzu itzela izan zen maila zegoen beteta, ez ginen sartzen ere maila, baina oso posgarria izan zen hainbeste talde, lortu izan hainbeste talde maila horretan egotea benetan. Eta hori. Laugarren maila izan zen indarkeria gabeko bizitzak eraikitzen, gai transversala, ez da? Bai. Bai, azken batean, indarkeria hor dago, indarkeria sistema heteropatriarkalaren estrategia bada, eta pairatzen dugunak danak, ez? Ez era berean, baina dudarik gabe mahai gainean jarri behar zan, ez? Pilpilean dagoen, eta oraindik ere gaur egunean pilpilean dagoen gai bada, eta, bueno, aztertu beharrekoa. Bai.
Azkenengo maila izan zen mugimendu feministaren erraiei begira zer lortu nahi genuen edo nahi zenuten mai inguru honekin. Zein zen helburu nagusia? Bueno, helburu nagusia zen, behin ikusita aurreko lau ardatzak aztertuta eta entzunda eta autokritika eginez entzun behar izan zen aldarrikapen guztiak direla eta, aztertzea erabat feminismoak zer erronkoak zituen, ez? Eta ze bide egin behar duen, erabat aldarrikapen guzti horiek eta praktika guzti horiek plazaratzeko, ez? Eta horiei heltzeko. Jardunaldietan esan dako, gogoratu mesez, nahi duzuenean parte hartu nahi duzuela, galderak iradokizunak edo zalantzak konpartitu, bai? Altxatu eskua eta listo. Koni Karrantzak esan dako esaldi bat ipini zuet, zer deritxe zuen zuek, nuestro feminismo no se limpia, no se vende, nuestra práctica es rebelde, transgresora, nuestra revolución es y será feminista. Zer esan nahi du nuestro feminismo no se limpia, no se vende? Osa, hau zuen iritzia, Nik uste dut izan zela pizka bat igual gorputzen eta sexualitatean mailan hitz egin zena eta bai dekolonialismoan mailan hitz egin zena, gure borrokak ez erabiltzea zeozer saltzeko edo feminismoa anitza dela saltzeko ideia horretan, ez? Azkenien anistasuna egon badau eta gure duguna da, gure borrokak benetan mahai gainean jartzea, ez? Igual beste mugimendu batzuk euria hartzea euren izena garbitzeko edo anitzak direla aldarrikatzeko edo. Nik uste dut hortik zikatu bat. Bai, eta gero zurik eta morea deitu izan dena, ez? Osa, uste dut horre pues hori orain Zaran erosi dezakegu kamiseta bat, aian feminist, eta ez dakit, ez? Osa, horrelako kanpainak ikusten ditugunean, ez? Osa, hor identifikatu behar dugu hori ez dela bat ere feminista, ez da? Guztiz kontrako alegia, osa, feminismoa ere bai, ez, erortzen da kooptazio, sistemaren kooptazio horretan, zentzu honetan, ez, egiten duena da absorbitu eta bere etekinetarako edo bere interesetarako erabili, hortik etekina ateratzeko, ez. Eta nik uste dut, egia da ere, martxoaren horregatik eta importantea iruditzen zait, martxoaren ez da jardunaldiekin lotuta, baina bai mugimendu feministarekin, eta da martxoaren 8ko bigarren greban, ez, hor egiten den saltoa bai, ez, lehenengo urtean ateratzen dugu feminismoa kalera eta oso ondo ez, baina bigarren urtean, 2018an, iruditzen zaigu garrantzitsua hitz egitea antikapitalista izan behar dela, ez? Bestela hori ez da guk, ez da feminismoa, zuzenean, ez? Eta hortik uste dut ere baduela. Bai, azken batean... Ez. Ondo. Azken batean, sistema honek kapitalizatu egiten du dana. Eta egiten duena sistemak da diskurtsoak ekarri, diskurtsoak hartu eta kapitalizatu. Horregaitik hasieran esaten genuen feminismoa irreverentea izan behar duela. Feminismoak zirikatzaile izan behar du, ez? Eta sistemak zer egin du, dagoen diskurtsoa hartu eta polito ipini, ez? Eta orduan daukagun sentsazioa da, azkenean, konik izaten duen bezala, no se limpia, no se vende, ez? Gure aldarrikapenetan adibidez, LGTB kontuekin instituzioek eta enpresek egiten dutena Madrilen adibidez, eta, barren da Madril edo beste, baina da kapitalizatu, antolatu olako makro jai bat, nun despolitizatu egiten den diskurtsoa, ez? Eta nun dana geratzen da en lo políticamente correcto, ez? Eta orduan guztiz adosko nirekin, gure revoluzioa izan behar duela zirikatzailea eta tiene que escocer. Hau bezala beste esaldi batzuk itxatzi ditut, bale? Mai bakoitzean pare bat esaldi edo beste batzuetan gehiago hartu ditut, eta beti kontuan izan zuen iritzia
botatzeko aukera daukazuela, bale? Hau da, maietan esandakoa, zuek zuen iritzia konpartitzeko aukera daukazue, lehenengo mai inguruan bizitzak erdiguna gatxeroko agenda partekatua eta buru jabetzak ditutako mai inguru honetan, trabajadoras no domesticadas taldeako kide bi egon ziren, eta, esan zuten, itxatxi ditut esan zuten bezala, bale, gaztelaniaz esan baldin bazuten gaztelaniaz daude, euskaraz son. El cuidado es trabajo, hay que remapear el mundo del cuidado. Zer esan nahi du remapear el mundo del cuidado? Bueno, remapear el cuidado, nik uste dut más que remapear da azkenean hausnarketa sakon bat daukagula hemen egiteko, ez? Horre, baina, ikusten baldin badugu sistema kapitalistak nola funtzionatzen duen eta zer behar duen jendea fabriketara edo dendetara joateko bai produzitzera edo erostera da, lehen mailako edo ezinbesteko lanak asebeteta edo eginda daudela eta lan horiek nortzuk egiten dituzte. Zuek oso ondo badakizu ez, nortzuk egiten ditugu zuen, porque ni horretan oraindik gustatzen zait sartzea, azkenean gaztea naiz eta nire beste privilegio batzuk dira horiek, beste gauza batzuk ez, baina. Orduan, nik uste dut ez, zentzu horretan daukagula eta dauka mami handia gai honek, uste dut ere testu inguru honetan pandemiaren eta koronavirusaren garai hauetan, non berriro ere jartzen ari denez, inoiz baino ikusgarriago, eskolak itxita daudenean, erresidentziek nola funtzionatzen duten, ez, horri guztiari eman behar diogu begiratu bat, eman behar diogu buelta bat, irauli eta beste sistema bat eraikitzeko ikuspuntu feminista batetik, ez da. Bai, azken batean, zaintzak invisibleak dira, ez? Ematen du, inork ez duela, edo mantentzen direla sin más per se, eta hor dago, eta normalean feminizatua den esparru bat da. Zaintzak nortzuk egiten dituzte, nortzuk egiten ditugu, ez? Eta orduan, sistema honek horrek ere kapitalizatu egiten du. Kapitalizatu egiten du, zaintzak sostengatu egiten du dana, eta orduan hor jarri behar duguna da bisibilizatu invisiblea dana, eta bere garrantzia emon, zaintzak erazabal batean esan da, Daude feminizatuak eta daude arrazializatuak ere bai, eta nik uste dut hori ere berak aipatzen zuela. Alegia, hemen nahi ez ditugun lan horiek, prekarioenak, horiek dira komunitate migratu eta arrazializatuentzako usten ditugunak, gizarte bezala, ez? Bizi izan dugun egoera honetan uste duzue gehiago ikustarazi ditugula edo balio gehiago eman diogula zaintza lan horietara? Edo martxoan, apirilan, maiatxan honen inguruan hitz egin genuela eta orain ja astuta daukagula. Zaintza lanak, garbiketak, horren inguruan hitz egin genuen pilo bat. Eta ja batean? Ja, eske gu pizka zaintzekin apur bat kritikoa gara, bai. Esan nahi dut, guretzako, komentatu nahi duzuzu? Animatzen zara? Bale, oinarte igual mugimenduetatik edo mugimendu kritikoetatik egin den zaintzaren inguru irakurketa egin dela igual eremu oso familiaristan barnien, ez? Eta bebai pizka bat kritikoak gara, ze azkenien disidentzietan kokatzen garen gure borroketako parte bat da igual eredu nuklear horien kontrako borroka. Orduan, pizka bat aldarrikatzen dugu, zaintza badagoela eredu familiarista horren kanpo eta badauzela beste zaintza sare batzuk odolien edo oinarritzen ez direnak eta badirela modu berian baliagarriak eta produkzio katearen parte badirela. Bale, beste bat nahi... Ez, nahi dozunik azaltzea purtsu bet? Ez dozuzu nahi? Bale, guretzak zaintzetaz ari garenean, normalean zaintzak bideratzen dira eredu familiarista batetan, ez? Esan nahi dut, eta gogoratu behar dugu familia heteropatriarkatuaren sistema badala kapitalismoari bide emoteko. Orduan, guretzako zaintzak kolokan ipini beharko lirateke
Hau da, eredu familiarista horretatik kanpo atera barko liratekez, eta guretzako zaintzak beste gauza bada. Guretzako zaintzak dira elkarren arteko sareak. Ez? Boiera bezala gainera, ez dugu sinisten familiaren ereduan, ez dugu sinisten eskontzan be, ez dugu sinisten amatasunean. Bueno, ez da guk aukeratu dugun bizitza bada, egon daitezke boierak eskonduko direnak, eta niretzako adibidez eskontza izan behar du estrategia politiko bat. Adibidez, migranten artean, edo pertsona, estrategia bezala, edo trans pertsonen artean, edo esan nahi dut, estrategia politiko bezala sistemari aurre egiteko, sistema heteropatriarkala suntsitzeko. Eta zaintzetaz ari garenean, guretzako boiera bezala asko zentratzen gara familiaren zaintzan. Eta badauz beste esparru batzuk zaintzarenak direnak ere, eta ez direnak hainbeste komentatzen. Adibidez, garai hauetan koronavirusarekin eta entzierroarekin, ezakizelan zan konfinamenduarekin adibidez, asko jarri genitu feminismoaren ikuspegi bada, zaintza, nola esan, garai hartan konfinamenduan ematen ziren indarkeria matxista, indarkeria heterosexuala. Eta guk adibidez aldarrikatzen genuen esan, badago beste indarkeria bat, eta adibidez da familiarena pertsona transen ekiko. Intrafamiliarra den biolentzia bat ere badago, jasotzen dutenak pertsona transak, edo boierak, edo homosexualak, eta hori beti geratzen da beste plano batean, ez asko kostatzen zaigu heterosexualidade horretatik ateratzea askotan. Orduan, guk bizitzak erdigunean, esaten dugunean, bizitza guztiak erdigunean ipini behar dira, ez bakarrik familiari begiratuta dauden bizitzak, ez? Bagaude pertsona batzuk familia eredu horri uko egin diogunak edo ez duguna aukeratu, aukera hori. Ez dakit, Bale. Azaldu dut apurtxo bat gehiago, ulertzen da gehiago, bale. Bale, hori da asuntoa. Ondo azaldu dut? Nahi dozu zer gehiago? Igual LGTBI pertsonen Zirikatzera, ikusten dozuenez, zirikatzera gatoz. Igual hori, LGTBI pertsonen artien bai, igual familiarekiko lotura hori edo inkluso kuadrilarekiko lotura hori batzutan ala beharrez gertatzen dela. Igual onartu ez izateagatik edo inkluso bizitzan bertan emoten direzan etapa desberdinetatik, ez? Igual kuadrilan, ez dakit osoikoa izaten da, igual momentu bat heltzen da, mundu guztia hasten dela umeak eukiten, eta biltzaren arrazoi bat izaten da, ez dakit, gurasotasun baten barruen, eta azkenien deserosotasun horrek eramaten zaitu beste eredu, familia eredu edo sare batzuk eratzera. Zalantzarik honen inguruan? Egon behar dira, zalantzak, venga, bota. Beste, bigarren esaldia da, Naia Torrealdaik, komentatutakoa, Naia Torrealdaik parte hartuko zuen mai inguru honetan, baina, azken finean ezin izan du parte hartu, baina, bera komentatu zuen burujabetza feminista da, jendartea altraldatzeko palanka. Horrela dela, ez duzu? Aldera erraxa. No, lehen esan du nire iritzi. Bai. Ni azteko hori, gustatzen zaite esaten nina torrela nire, ikusi zuzen den nire ibilbidea, orduan horiek dira nire zapatak, hanka sartu dezaket, hemen batzuetan, jonestola salturitas eta horrela, ematen du, hemen gauden, odakigula ez dakin ize gauza. Ez gara akademia argi euki hori. Hemen gaude komentatzeko, porque yo, de todo no sé. Ni bez. Orduan, hori esan da, niri, beti, baina, kasi feminismoa, ulertzen zoazen, azten zaren momentutik, ez, niretzako oso lotutago autodeterminazioarekin, feminismoa asko lotzen dut buru jabetza berarekin, ez, gorputzen buru jabetza, gero, gorputza, zenbat eta handiagoa egiten duzun gorputz hori, ez, lurraldea sartzen da nire harremanak ere,
ez hori da beste espazio bat, ez, orduan. Eta horregatik iruditzen zait, osea, hori casi como un oxímoron mismo, osea, ez, feminismoak eramaten nauelako burujabetza batean pentsatzera. Eta burujabetza zer da? Denaren inguruan erabakitzeko eskubidea, ez? Eta, Perfecto. Bai, gure gorputza, gure lurra, gure produktuak, ez? eta gero igual eraldaketa palanka, no? Que suena así como un poco rimbombante. Baina ez dakit, azkenean palanka bada, bilatzea como estrategiak burujabetza horiek, nola eraiki nahi ditugun, eta erabakitzeko ze gauza, ez? Guk horri igual beste kritika bat ingo genioke, eh? Osa, zer da burujabetza, nun gaude boierak burujabetza horretan, gu etorri gara a hablar de nuestro libro. Ez? Zirikatzearen dinot, ez? Burujabetzak zer ekartzen du, zer dago zer ulertzen duen bakoitzak burujabetzan inguruan, ez? Eta praktikara eraman da, Izango dira prozesu konplexuak, ez? Azkenean burujabetza izan daiteke gauza individual bat, baina gaina feminismoan somos muy de juntarnos y muy de consensos y muy de todo esto super bonito, baina da super zaila, ez? Azkenean dira prozesu kolektiboak eraikitzeko, eta hori dira gatazkak, aniztasuna nola kudeatu, aniztasuna orain da beste hitz bat oso modan, eta oso polita, eta kolore pila bat, baina hori da ere oso komplejoa eta oso gatazkatsua. Eta eskerrak, porque bestela, hori ere badakigu kontraesanetatik egiten dugu aurrera, gatazketatik egiten dugu aurrera. Duan. Aquí le sacamos de todo. De todo. De kolonialitateko mainguruan, hiru esaldi hartu ditut, ¿vale? Tenemos que construir nuevas contranarrativas migratorias de mujeres. Los discursos de mujeres migradas siempre se han centrado en la victimización. Eta hau egia esan da, entzun nuenean esan duen, hostias, egia da. Eta ez naiz konturatu. Eta irakurri dut eta ikusi ditut milaka pelikula eta ez naiz konturatu. Bueno, claro, hori da batez be mai horretan edo ardatz horretan egin ziguten kritika potente bat ere, ez? Nortzu kontatzen duten historia, ez? Eta nortzu kontatzen dute beraien historia gainera, ez? Bueno, edo nortzu kontatzen dugu zuria naizelako dinot, baina bai oso potentea da, egia esan empoderamendu puntu bat egon behar du hor, eta guk albo batera egin behar dugu. Esan nahi dut, horrez da espazioa ematea, guk ez dugulako inori zerbait eman behar, ez gara norbaiti espazio emoteko, baina esan nahi dut, guk atzera pausu bat eman behar dugu, beraiek aurrera pausu bat emateko, bestela ez daukate lekurik. Osa, sistema kapitalista zuri batean bizi garelako. Eta beraien prozesuak izan dira, oso gogorrak eta lehen pertsonan kontatu beharrekoak. Orduan, nik uste hor, albo batera egin behar dugula, beraiek empoderamendu prozesu hori martxan ipintzeko, ez? Haiek eskatu zutena igual zen autokritika bat egin behar genuela gure privilegioak, zeintzuk diren ohartu behar genituela, eta hortik ahotsera pausu bat emontxe haiek aurrera pausu bat emateko pres zeuden. Haiek, adibidez, esaldi hau oso esanguratsua ditu zitzaidan. Como cuerpos racializados queremos que nos dejen de instrumentalizar. Y ahí creo que podría que nos dejéis también, ¿no? De instrumentalizar o de que nos dejen. No queremos ser la imagen de campaña que ahorre a las feministas blancas su necesario trabajo antirracista y su reflexión interna sobre privilegios. Oda, esnarketa bat egitera gonbidatu gintuzten, ez da? Claro, eske nire apur bat perversoa iruditzen zait honetaz hitz egitea ikusita mailan nortzu gaude. Hori da, bai. Pizkat perversoa da, ze karo, azken batean, beraiek ondako lukete hemen, ez da? Inor baino gehiago. Ez dakiz ere esan. Eba? Osea, ez da beraiek eta gu. Eske feminismoa gara danak, orduan,
Ez da esatea, beraiek egin behar dute hau eta guk hau, eske perversa iruditzen zaite hemen mai honetan adibidez ez egotea pertsona radikalizatu bat, edo pertsona migratu bat, emakume migratu bat, edo, bueno, gaudenak, Bai, bai. Eta bakoitza bere liburuarekin. Baina esan nahi dut, nik errespetu osoz ez dakit harina honetan sartu alda izen. Ba, gorputxak eta sexualitatea, honetan, ondo. Honetan primeran. Vale. Ser boyera no responde a una orientación sexual, sino a una identidad y un sujeto de lucha. Es que boyera hitza entzun dugu askotan, baina uste dute asalpen bat behar duela, ez da oinarrira joan, zer esan nahi du ser boyera. ¿Qué quiere decir ser boyera? Nahi dozu? Bueno, guk esaten dugu, gu ez gara lesbianak, gu gara boierak. Eta hor badago identitate politiko bat. Horratzean. Guretzako boiera izatea ez da, edo izan daiteke bai, beste emakume batekin enroiatzen den, ez praktika bat izan daiteke, baina guretzako ez da praktikoa. Boiera izatea politikoa da. Erabaki politikoa da. Eta heteropatriarkatori aurre egiteko gainera estrategia politiko bat. Ez dakit honekin erantzuten dudan, edo argitasun gehiago behar dugun, baina guretzako sistema ez da patriarkala bakarrik, da heteropatriarkala, eta horren inguruan eraikitzen da dana. Familiaren inguruan, erreproduzioaren inguruan, kapitalismoaren inguruan, guk aldarrikatzen duguna da, guk ez dugu sistema horretan sartu nahi. Guk egin nahi duguna da sistema horren alternatiba bat izan. Eta orduan aukeratu dugun erabaki politikoa da boiera izatea. Bai, estrategia politiko bat da, feminista dana, estrategia feminista politiko bat da. Bai, ze jende asko ditzen dozku bakarrik ekainako 28-rako. Eta zaten dugu, gente, guk feminismo egiten dugu. Eta gure alternatiba politikoa feminista da. Bai, ez dugu esentzialitatean sinisten ere. Ez dugu uste lesbiana jaiotzetik, egon daiteke norbait horretan sinisten duena. Guk ez dugu sinisten jaiotzetik lesbiana garenak sexualitatea eta desira ikasitako zer da. Eta presuntamente heterosexuala. Orduan, guretzako konstrukzio bada, aukera bada, eta guk aukeratutako erabaki bada. Zerbait esan nahi? Guk uste dugu igual, bi oinarri dauzela boierismoan, bate izango litzatekela sexualitate hegemonikoaren deserekuntza hori, eta gero bestetik desira horri lotutako bizi proiektuaren deserekuntza hori, ez? Azkenean uste dugu banaketa sexualaren lehenengo arduraduna dela heterosexualidadea, azkenean gizon baten eta emakume baten derrigorrezko kontratua sexuala izan behar delako, orduan guk aukeratu dugu igual bizitzaren momentu batien horregaz ez jarraitzie eta hori erabaki batela, ez dela jaiotzetik datorkigun zeo zer, eta erabaki horren atzean dauzela beste hainbat komponente. Bai, hildo horretatik zuek ere esan zenuten, en todos los comunicados, manifiestos que se realizan desde los movimientos heterosexuales, se incorpora la palabra heteropatriarcado. Se ha incorporado este prefijo, ¿no?, en el último tiempo, hetero, pero no hay una revisión de la agenda, ni se le ha dado espacio a la lucha en la lucha feminista. Zer esan nahi zenuten horrekin? Ni, hori idatzi zenien ni ez nengoen, baina... Pues nada. Baina, son nauenien, igual da, hori, leirek esan dauen bezala, igual mugimendu feministatik edo feminismo hegemonikotik, sexualidadea hamsturan jauzi dela, eta ez dakit heterosexualidadea universalizatzeko tendentzia bat egon dela, ez? Orduan, universalizazio horretan ja markatzen dozula zein dan norma eta zein dan bestea. Eta beste horrean baitan, igual gauz arrazializatua, gauz boiera, gauz transak, gauz hori errealitatearen parte garen subjektu horrek, eta, bueno.
Ez, azken batean, beti egon gara ateari joka, ez? Aizue, ben gaude, aizue, hemen gaude, eta boiera bezala, klaro. Eta orduan, batzutan zer gertatzen da, bai, aldarrikapenean edo idatzizko horre batean edo komunikatu batean agertzen dela heteroaraua, eta ia horrekin ematen du, gaudela hor boierak errepresentatuta. Eta egon behar du hausnarketa bat eta lanketa propio bat, barne lanketa bat egon behar du. Kuestionatu egin behar dugu, gure desira eta gure sexualitatea. Eta zer dagoen heteroarauaren atzetik, eta ez bakarrik paper soil batean, komunikatu batean, hori da, esan nahi. Bai, galdera hau egin zenuten, azaldu mezer, ¿se puede ser feminista y heterosexual? Bueno, zirikatu nahi genuelako, ez, klaro, esan nahi dut, guretzako sexu-genero dikotomia hori urtetan zehar feminismoak asko landu izan du, eta potenteki, baina heltzen da momentu bat, boierak esaten dugula izue, badago beste mailaren beste hanka bat, eta da sexualitatea. Eta sistema hau heteropatriarkala da berez, badago presuntzio bat, heterosexualitatearen presuntzio bat, lehen komentatu duana, berdina, orduan. Azten ari zarete, lanketa potente bat, bigarren plano batean, hirugarren, laugarren plano batean, utzi egin du feminismo hegemonikoak, eta berreskuratu nahi dugu, deseraiki, desira, eta hori asko lotu daiteke violentziarekin, indarkeriarekin, ez nahi dut, lan potentea dago horratzetik, eta beldurra ematen dozkula horretaz jardutea. Eta orduan horregaitik botatzen dugu hau, galdera hori, izan gaitezke heterosexualak eta feministak, ez da kontraesan bat, ez gara bizi justo aldarrikatzen dugun pertsona horren jarrerak, nola esan, ez gara, ez zarete, zarete bizi zuen aurkariarekin, eta esaten genuen, zenbat urtetan sororidadeaz hitz egiten dugunean adibidez, zelan kostatzen zaigun sexualitatea sartzea sororidade horretan, eta desira. Zergaitik sororitatean, dana dago, danak hurbiltzen gara bete abastea, sororitateak badauka beste potentzialidade bat, eta da desira. Zergaitik saiatzen gara urtetan zehar, edo zergaitik bikote heterosexualak saiatzen zarete urtetan zehar, zuen bikotekideak aldatu nahiean, eta ez tozue desiraren deseraikuntza bat egiten, eta birplanteamendu bat egiten. Zergaitik desira hori ez berbideratu beste leku batean, beste pertsona batengan, zergaitik ez emakume batengan. Bueno, era zirikatzaile batean plantatzen genuen, baina esan nahi dut, urte asko, eta nik nire amari entzundakoak, eta nire amamari entzundakoak, eta nire lagun eta lankidei entzundakoak, eta azken batean esaten duzu aizue, zergaitik ez duzu beste aukera bat planteatzen. Zenbat urte gehiago pasatu behar dira, beste 20 urte gehiago pasatu behar dira, eta saiatuko zarete beste 20 urtetan pertsona hori aldatzen? Iritsiagotan nahi baldin badezu, esan, altxatu eskua. Azerre, zaudete? Ez. Hausnartzen. Bueno. Hausnarketa konpartitu nahi duzu? Txen mikrofonoa emango dizu? Bueno, urbilduko dizu. Zuk ondo esan bezala, gizarte heterosexual honetan, halako hausnarketak egitea, igual, askotan ez dira gure buruan egon, behintzat nirean, ordan garo. Argi dago, asko dagola, pentsatzeko eta ikusteko bide ezberdinak, desirak, eta norberaren pertsonalitatea,
Ez hori baino ez. Claro, eske kuestionatzen ari bagara genero eta genero rolak zergaitik sexualitatea be bai. Eske beste pausu bat da. Eta pausu hori beti galtzen dugu, ez? Eta gaur egun, hombre, pues eske incluso esango nuke modan egon daitekeela, esan nahi dut. Baina gertatzen dena da, ez pertsonalizatu, ez sentitu era erasokor batean, esango dudana, baina privilegio bada heterosexuala izatea gizarte honetan. Eta gure barik edo gure eta sistema honek dana gure barik ez du ezer egiten, ez du ezer eraikitzen gure barik, ematen dotzu estatus bat gizartean heterosexuala izatea. Eta are gehiago ezkontzen bazara, eta are gehiago ama bazara, eta are gehiago lana badalde baldin badaukazu, lan kutre bat bada ere, lana bada, estatus bat ematen dotzu, ez? Orduan, klaro, privilegio horri edo estatus horri uko egitea beste aukera, ez? Lanpetsuago bati heltzeko, askotan ematen du bildurra, ez? Bildurra, baina erronka bada, eta feminismoaren ardura da, Eta feminismoaren ardura da, esan nahi dut. Hor gaude ikastetxetan, irakaslea naz, ikastetxan benga buru belarri, benga, genero rolekin, indarkeriarekin, pan, eltzen da, LGTB gaiak, eta inork ez du hitz egin nahi, en fin, hor badago estigmatizazio bat oraindik ere. Baina, nik ikusten dudana da, jende gaztean badagoela, jende gazte askotan badagoela aukera hori den baino gehiago, ez? Segurazki ere, ez dakite, sexua tabua izatea, eta bizi garen gizartea oso gizarte konservadorea da, naiz eta ez dakit, zer daukagun hemen, baina esan nahi dute ez, eta nik uste dut hori ere erabat lotuta dagoela gero, zer lanketa egiten ditugu, nik uste dut gainen askotan hitz egiten dugunan feminismoak egiten du, gero gara gure herrietako taldeetan erabakitzen dugunak gure agendetan zerri garrantzia eman eta zeri ez, eta zeri lehentasuna eta zeri ez, eta nik uste dut hori erronka handi badela, sexualitatea bera, baina sexua tabu badelako gizarte honetan, eta horretan daukagu kristonen broioa, ez? Bai, zentzu horretan igual baina baritu dugula, teorikoki diskurtzoan bai integratu direla modu oso azaleko batean gure aldarrikapenak, baina gero praktikoki ez dela ezer aurreratu. Orduan guk egiten dugun deia edo aurrera begira, da pizkat praktika hori sustartzea. Hori da agenda politikoan adibidez, feminismoaren agenda politikoan, guri deitu dozko esateko, aizue, ez antolatuko duzu ekainako eta 8an, edo apirilako 26an, lesbianen ikus gaitasun eguna dala, segurenik askok ez dozue jakingo, apirilako 26. Orduan, klaro, eta ditzen dozko esateko, ia guk zeo zer antolatuko dugun, ez guk antolatzen dugu urte osoan zehar, baina zuek zer egingo duzue? Ez da gurera kartzea, eta karo, boierak zuek zareten ez, pues, aios los komeiz. Eta ez da hori, guk plantetzen dauna ez, irakurketa egin duzu, lanketa egin duzu zuek, eta zer pentsatu duzu zuek egitea zeagian, gu joan gaitezke zuen ekintzara, ez? Hori ditzateke egokian. Guk ja urtean zehar aldarrikapen nahiko egiten ditugu eta bar, orduan, eta gureak ere egiten ditugu apirilako eta 6an eta ekainako eta 8an, dudarik gabe, baina zergaitik ez talde feminista batek, gu transfeminista gara, be bai. Galderarik? Aurrera eterren bai. Importantea da indarkeria bizitzaren erro guztiak ondo ulertzea. Indarkeria matxistarekin amaitzeak, indarkeria mota askorekin bukatzea exigitzen baitu hor. Igual zu lehen komentatu duzuna, konfinamentu garaian askotan hitz egin genuen, indarkeria, genero indarkeria dela eta, baina etxeetan beste indarkeria mota asko emoten dira. Zer? Medeak elkartekoak esan zuten.
Zeo zer gehitzeko? Bueno, pues que, claro, sistema heteropatriarkal honetan ematen diren indarkeria motak oso ezberdinak dira. Emakume izateagaitik indarkeria bat jasotzen dugu, baina emakume arrazalizatu izateagaitik beste bat, eta emakume boiera izateagaitik beste bat, eta emakume pobrea izateagaitik beste bat. Orduan, indarkeria hitz egiten dugunean, indarkeria zabaldu behar du apurtxo bat. Osea, indarkeri mota ezberdinak dekoz sistemak. Ez que denboraz, ez noa ondo. Una oda medeak Bai. Bai. desagertu. Ez, osea, nik uste Bai, berezi dela desagertu. medeak izan delako mugimendu transfeministan gainera, osea, oso referente importante bat Euskal Herrian. Bai. Bai. Eta bueno, pues aurten ez dakit zenbat. Bai, referenteak urte, ez? izan dira eta aurten desegin egin dira edo beraien aktivismoa utzi egin dute, ez? Bueno, azkenean prozesuak dira eta gazteei behi eutxi behar zaie bidea, Hori da. ez? Bai. Amujekoak, Tamara Klaveriak noizbaiten entzuteko aukera baldin baukazu egon benetan aprobetxatu, niri asko gustatzen zait. Bera esan zuen, llevamos casi 600 años y seguimos siendo las eternas invisibilizadas. ¿Qué paso tan importante que esta mesa de feminismos de Euskal Herria la cierre una gitana? Cuando nos habéis preguntado con quién debemos luchar, os digo que con vosotras. Cuando me preguntáis que cómo, os digo que juntas. ¿Y dónde? En los barrios. Mira qué fácil. ¿No? Hau da bera komentatutakoa. Bai. Nik hor badaukat, osea, como anekdota bat, nik uste badaukala bere mamia. Ze amujek ponentzia aurkeztu zuenean, horri bile ginen ez, maiak eraikitzen, non sartu, beste, ze haiek amujek bidali zuen proposamena, egon ziren maiera, mugimendu feministaren erraiei begira, ez? Baina, karo, hor zalantza geneukan ze arrazializatua dire ere, bai. Ez? Eta, bueno, osea, hor ere ez, kuriosoa da zergaitik erabaki genuen ez sartzea dekolonialidadeko mailean eta ustea mugimendu feminista, eta basikamente esan genuen, bueno, beraien burua han ikusi baldin badut eta handik interpelatuak sentitu baldin badira, hortik egin dezatela, ez? Osea, baina, bueno, ez, ikusteko ere badauzkala, bai, gauzat. Eta Euskal Herriko Mundu Martxako Itziar Gandariasek bihar hemen izango dugula mainguruan feminismoaren erronkei buruz hitz egiteko mainguruan bihar goizean izango dugula. Bera esan zuen eta honekin izten dugu. Gure feminismoa deserosoa da bai kanpora, bai barne begira. Zirikatzearena honekin bat eta torrez da. Afirmazio bat da? Bai. Bueno, ez nago ados. Ez nago ados. Ez da izan zirikatzaile azkenen urtetan. Ez. Niretzako beti egonda atzetik. Ez? Manadaren atzetik, martxoak sortzik, grebaren atzetik, osea, aserrearen atzetik, eta normala da, ze mugitu egiten dozkuz gauza hauek, ezta? Baina ez dut uste zirikatzailea denik momentu honetan. Ez. Nik uste dut, lehen Garazik esan duen bezala, osea, kapitalizatu egin dela dana, eta orduan dana, ez, berdintasuna lortuta dago, hor badago, como limbo bat, ez, politikamente korrektua dana, ez, eta bueno, behitu zer gertatu da emakunderekin adibidez, esan nahi dut, gero erabaki batzuk, pues, en fin, eta bueno, ni ez naiz oso emakunderen, ez naiz instituzionaldekoa, esan dezaket, ezta? Ez naiz oso instituzionali aldekoa. Ez dudalako sinisten egiten duten lanan, ojo. Ez dudalako sinisten sistema honek egin nahi duten beste egiten utziko diela. Osea, esan nahi du sistema honek mugak ipintzen ditu, eta orduan niretzako egin dezakete mugetan, ez dakit nola esan, beti lan egin behar dute, baina beti mugak dauzkate. Osea, beti saiatu behar dira egiten politikamente korrekto, ezin dugu, ez, badauz linea gorri batzuk, eta orduan linea gorri horiek, orduan ikuste, benetan, feminismoa izan behar dela beti gora. Osea,
kaleko mugimendua da aldarrikatu egiten duena eta niretzako instituzioa beti joan behar da atzetik, ez? Eta egin behar, lan egin behar da instituzioetan dudarik gabe, eta instituzioak lagundu egin behar dute, baina lagundu egin behar dute beko zutabetatik edo beko mugimendutik datorren baliabideak hor daudelako. Ez dakit ondo azaldu naizen, Ze, badakit, kontrovertidua dela, hau ere. Baina nik esan ditudan esperientziak instituzioekin, esperientzia propioak dira nireak, izan dira beti, amargillos. Beti, hori dinodana, muga asko dituztelako, eta azken batean egin nahiko luketena baino gutxiago egin dezaketelako. Eta orduan, egin behar dute lan, eta importantea da hor egon daitezen, baina nik uste oso kritikoak ezin direla izan. Zuk esan diguzu, ez dizen. Interpelatu izan zara nintxe zertan ez, lasai. Baina dinot, ez du alako sinisten, agian egongo da udaletxeren bat, agian egongo da niretzako ezaguna dana, eta hor lan potentea egiten dana, eta berdintasun teknikaria azpitik eta mugimendu feministatik eratorria dana, eta hor lortzen dira gauza pila bat. Baina segun ze udal, segun ze instituzio, hori zinezkoa da. Ikusten dut hemen, badagoela, salda badagoela. Bueno, dena nik, pizka bat hitzik esaten duen hori, nik uste dut ere lotzearren, berak nondik esaten duen, iruditzen zait gehiago ari dela mundu martxaren ikuspegitik, eta mundu martxak egindako, ez ibilbidetik, eta nik hor bai, uste dut onartu edo, behar zaiola, etortu behar zaiola, mundu martxak lortu duela gauza oso potente bat, eta ez dena bat ere erosoa. Dela lehen aipatzen genuen aniztasunaren kudeak eta hori, ez? Mundu martxa ez dakite hemen ezagutu agian badakigu, edo ez dakit, labur esan da, da 40tik gorako kolektibo baino gehiago biltzen dituen plataforma oso anitza, daude desde sindikatu emakumezko arloa duten sindikatu guztiak egon daitezke, hortik hasita, ONG-ak, talde feministak obvio, beste motatako elkarteak ere, orduan, eta hor guztian diskurtso bateratuak eta jopunto bateratuak adostea, ez zait bat ere erreza iruditzen, eta alde horretatik uste dut, uste dut deserosotasun hori praktikan jartzea dela, ez? Eta uste dut bai, eta feminismoan, eta inkluso gurean ere, jardunaldietan ere ez, deseroso sentitu ginen momentu desentetan, batzuk deserosotasun politak esan dezakegu, agradableagoak beste batzuk baino, ez? Baina, jo por ver un poco más Positiba. Hori praktikara eraman behar dugu orain, claro. Lanketa dator orain. Amaitzeko, zeintzuk dira gaur egungo mugimendu feministen edo feministaren erronka nagusiak? Eba, bota. Bota bertso bat. Erronka pila bat dekoz. Erronka da, adibidez, jardunaldi feministantan planteatu diren aldarrikapen eta praktika guztiak uztartzea eta bide emotea, zan nahi dut. Koordinatzea, baita ere, era bakartian lan egin dugun hori, bolkete bat, apurtxu bet. Zer gehiago? Niretzako hor importante desberdintzea barrura eta kanpora begira, ez? Nik uste dut barrura begira daukagula erronka nagusietako badela, nila ez dakit den horren beste sujetoa, porque pedalina horretatik gentozen pizkal jardunaldietan zein da mugimendu feminismoaren sujetoa, los cuerpos, no, qué diversidad, qué cosa. Eta igual ez da horren beste galdera hori nire ustez,
baina bai behar dugula artikulazio bat sendotu eta denon ahotsak entzun daitezen ahalbidetu, ez? Eta horren hitz egin da, dekolonialidadea, hor gaiak ere nahazten dira, ez? Baina, bueno, horre erronka barrura begira hori bai ikusten dut. Gero kanpora begira, uste dut inzidentzia, beti, uste dut hau erronka perpetuo bat izango dela mugimendu eta orokorrean herri mugimendu guztietan, ez? Dela zenbat eta, naiz eta instituzioen aldekoa ez izan edo, baina zenbat eta intzidentzia handiagoa lortu ez, guk nahi dugun utopia hori noizbait egikaritzeko, como es utopia jamás, ¿no? Pero bueno, ahí vamos, pillándole al horizonte. Zagitetan niri galdera oso potoloa iruditzen zait, eta ni ez nago... Amaiera bat emateko. Eba? Bueno, lehen komentatu dugunegaz igual pizka bat jarraitzeko, igual gezia noranzko bietan joatea, ez? Feminismoan lanetako bat igual izin da lan pedagogikoa, baina karo, pedagogia egiten badozu ikasi nahi ez dauen bategaz edo interpelatua izan nahi ez dauen bategaz, azkenien lan nekeza da eta ez daukala inongo helbururik, orduen bien arteko zera hori sustatzie be. Bale, zuen momentua, galderarik ero proposamenik iradokizunen bat. Zein da zuentzako feminismoaren erronka? Bai. Ama, pelota hor dago. Ui, hainbeste. Baten bat. Besterik, garazik, zertan dagoen gaur egun, azaldu zuenean, esan dizuet, jardunaldi feministen ostean, hasi zutela, prozesu batean, jardunaldi hauek liburu batean islatzeko, ezta? Komentatu zertan datxan eta noiz aterako den liburua, eta aprobetxatu. Boko de publi. Bueno. Jardunaldiak bukatu genituen leher eginda, energia digabe. Baina bai ikusten genuen beharrezkoa, horren oinordekotza bat ustea, eta horreta liburuak egiten oso nagara herri honetan, daukagu azoka bat marabillosoa. Pentsatu genuen, importantea zela, Durangon gertatutako, Durangon, eta aurretik gertatutako guzti hori nolabait jasotzea, eta horretarako ariketa, jasoketa ariketa hori egitea, ez? Eta horretan gaude, liburua aterako da abenduan, azaroan entzungo gaituzue atejoka crowdfunding bat behar dugulako, egia da diru desente dirutxu bat geratu zela jardunaldietatik, inskripzioetatik eta horrela, baina, ala ere, liburuak badauka bere kostu ekonomikoa, eta gainera egin nahi izan dugu ez bakarrik ponentzia jaso eta hasi en bruto, egin dugu apur bat, informazioa landu, sistematizatu, egin dira eztabaida taldeak, hausnarketa konpartitu dira, maila ezberdinetan, bai antolakuntzan egitako jendearekin, azpiegituran, imaginaos, Durango, azpiegitura zer denez, talde horrekin ere, horre inkesta bat ere bai pasatu zen, jendeak bete zezan, orduan horre, azkenean izan da ikerketa txiki bat, ez? Eta horren fruituak ikusiko ditugu abendu erdialdean, gutxi gora bera, eta espero dugu, nik uste gainera nahi izan dugu gauza nahiko pedagogiko bat egin, ez dugu nahi horrelako txapa bat gero esertarako balio ez duena, betetzen ditu zentzu horretan bi helburu, ez? Alde batetik genealogiaren beste kapitulotxo bat izatea, que dentro de 10 años diga, a ver estas amigas que hicieron, ¿no? Eta beste alde batetik ere bai, izatea tresna bat, erabilgarria,
ba ez, aurrera jarraitzeko borrokan. Entonces, hori da purtsu bat. Ba, besterik gabe eskerrik asko, hirurei etortxagatik, parte hartxagatik, eta galderarik izatekotan aprobetxatu azken momentua. Besterik, ba, eskerrik asko etortxagatik. Zuri gonbidapenagaitik ez dizen. Ez, Antonio Kamat.